Neomak izena ilargi berriak esan nahi du grekeraz, bastante identifikatuta sentitu ginala pentsatzet, ez, izenakin. Eta pixkat da prozesu berri bat hasiko bagina bezala, ezta? Txiki-txikitatik ezagutzea, bai txapelketatatik, gero Kepa Junkerakin jotzeko aukera izan genuen, eta gero horren ostean berriz elkartu eta bide berri bat hartzeko aukera, eta nik uste hortik handatorrela ez bai Neomak, eta honek dakarkin talde lan guzti hori. Gaua eder dago haizea gogor lehioan, izarra dantzandako plazarrak alboan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguzaren ondoan. Kantu hau goratzen du danok nahiko berezi bezala ez. Guk Neomak bezala lehenengo aldiz jo gauen Nafarroako Trikitixa jaialdian, dela 2 urte, eta urrengo egunean sortutako kantu bat izan zela, pixkat bizitako hortatik eta nik uste dut hasierako ilusio horretatik ez. Sua maite dugu akelarren beroan, emekin dartxu luzakarren goxoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguzaren ondoan. Kantua estilo hontan eta olako orkesta batek jota, egizan hasieran aprobate euriak tente jarri zuzkun, oso emozionantia, oso berezia, nik esango neuke. Tenemos un canto que suena como ancestral, con una orquesta muy potente, que además es un trasunto de la electrónica de la versión original de ellas, que realmente es sobrecogedora por esa manera tan especial de cantar. Se puede decir que es muy cinematográfico, lo que es muy evocador, evoca muchas imágenes y además de cosas grandes, telúricas, intensas, y creo que en directo va a ser una sensación enorme, va a ser un subidón. Nik esango dut igual pertsonalki, kantua entzunun momentuan esan nula, hau zerbait potentia da, gainera nik uste dut bestela igual askotan ez dagoela aukera olako orkesta potente batekin joal izateko, eta uste dut lujo badala aukera hau. Guretzat, artistontzat, super magikoa, olako leku baten jotzia, olako orkesta batekin atzian eta olako bertsio bat, ura bere bideanek aukera hau emango ez baligu, hau inoiz ez genuke engor. Oholtzaz aparte publikoan da honantzat, ebai, aukera euskal artistak ikusteko beste modu batean jotzen. Etorri behar dezutela ikustea, gau oso magikoa izango dela, gu gure akelarrea ere montatuko dugu, eta hoxe, zentzumen guztiak adi eukita koixatzeko gau bat izango da.